asto, nauta, eta sator jator gara. Eta etorkizunetik etorri gara lehen gizakia ezagutzera. Ez baduzuen nahi gu hemen egoterik gure garaira itzuliko gara oraintxe bertan. Eta bertzela lagun egingo gara. Ados, lagunak! Egunero da aventura bat, arriskuak saiesten badugu nahiko lan. Egunero da aventura bat, erne ditugu begia. Txarrena, bisonte mastodontearekin topo egiten badu, baina ez dakit hemendik eratzen den bakarren bat bera ere. Kaixo, azkenan elkartu gara. Azkenean elkartu garela. Zuek ni izatu nahian ibili zarete, eta ni zuekin jolasean denbora guztian. Bisonte mastodontea laika konten, oreina agarra bana kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta. Trompa ginetxua horazten,